Egunon guztioi eta eskerrik asko etortzeagaitik. Gipuzkoak 2013an aurrekontu on eta aurrerakoiak izango ditu datorren astean. Eta horrek postu egiten du gobernua eta nola ez diputatu nagusi hau. Atzo gobernuak alderdi sozialistak Bildu eta Aralarrekin lortutako akordioak ahalbidetuko du datorren astean foru gobernu honek aurkeztutako aurrekontuak txertatutako zuzenketekin aberastua aurrera ateratzea. Eta beraz, egun pozgarria izan zen atzokoa. Alderdi sozialistarekin lortutako akordioaren bidez, hasieratik jarritako helburua bete egin dugu. Foru gobernu honek aurrekontu egokiak lortzeko lan handia egin ondoren, horiek aberasteko elkarlanerako deia egin zuen aurreproiektua batzar nagusietan aurkeztu bezain laister. Eta alderdi sozialistarekin lortutako akordioarekin helburu hori bete egin du. Alderdi sozialistarekin egindako akordioaren muina lurralde garapena eta enplegua dira. Eta akordioa posible izan da planteamenduak foru gobernuak egiten dituenarekin bat datozelako. Eta bi aldeek gogotsu aritu garelako zuzenketak adosteko garaian. Aldundiari dagokion neurrian, Gipuzkoako ekonomia eta ehun produktiboari laguntzeko bide emango dute. Esan behar da ere, Eusko Alderdi Jeltzalea akordioa baldintzatzen saiatu egin dela, baina ez duela lortu. Gobernuak argi du hondakinen inguruko akordioa lortzea ona dela, desiragarria, eta hain zuzen horregaitik erabaki genuen gaia aurrekontuen eztabaidatik ateratzea. Eztabaida horrek ezpaitu aurrekontuekin zer ikusirik. Eusko Alderdi Jeltzalea kontrako norabidean aritu da, baina ez du lortu. Azpimarratu beharreko beste elementu bat bada Gipuzkoa dela 2013ko aurrekontuak onartzen lehen erakundea. Arabako Foru Gobernuak aurkeztutako aurrekontu proiektua atzera bota egin dute batzar nagusiek eta gainerako erakundeetan oraindik ez dute prozesua bideratu. Honek guztiak erakusten du Gipuzkoako Foru Aldundiaren gaitasuna eta hainbat elementu mahai gainean jarri beharra dago. Lehenik eta behin, egoera ekonomikoa oso zaila izan arren eta diru sarrerak murriztu diren arren, Gipuzkoako Foru Aldundiak jakin izan du 2013ko aurrekontuak garaiz eta batez ere ganoraz prestatzen. Ez da erreza garai latz hauetan aurrekontu egokiak egitea, baina Aldundiak lortu egin du beharrezkoa ez dena alde batera utzita. Eta benetan funtsezkoa dena indartuz. Hauxe da, gizarte politika bultzatuz eta Madrildik inposatu nahi diren murrizketei aurre eginez. Bigarrenik, Aldundiak hasieratik erakutsi du elkarlanerako asmoa eta frogatu egin du elkarlanean aritzeko gaitasuna eta akordioak lortzeko gaitasuna. Horren bidez, lortu egin dugu ezkerreko aurrekontuak aurrera ateratzea eta ederki frogatu dugu Gipuzkoak ataka zail honetan aurrera egiteko bideen alde egin duela. Azpibarratu nahi dut gobernuak lanean jarraituko duela, indar berriturik egingo diola datorren urteari eta orain arte bezala Gipuzkoak dituen erronkei aurre egitea elkarlanean egin nahi duela, berdin hondakinen kudeaketan, berdin fiskalitatean edo errepiden finantziazioan. Eskerrik asko. Galderarik edo balego? Ba, espadago, ba, eskerrik asko etortzeagaitik eta gaur honak pasa.